planeta zaindu dio Greenpeaceen lelo batek, zer esan nahi du horrek zehazki, Lorea? Gure etxea zaindu behar dugula, ez? Gure etxea zaintzaz ari garenean argi dugu, teilatua, paretak, ez? Horretan bizitzen segitu ahal izateko zaindu behar dugu, planeta berdin, planeta gure etxea da, eta oraintxe bertan biodibertsitate eta klima krisi betean gaude, biodibertsitatea galtzen ari da, eta planeta berotzen ari da. Eta bereziki gizakiak eragindako krisiak dira, eta beraz gure ekin aldatzen ez badugu, ez? Eta egoerari buelta ematen hasten ez bagara, etorkizunean, bertan bizitzea ezinezkoa izan da. Greenpeacek azken urtetan lortu dituen pare bat helburu edo lorpen azpimarratzekoak zein lirateke? Hori, Greenpeace maila internazionalean ari da, eta seguraski mundu guztian zehar, azken urtetan garaipen desiente izan dira, baina nik bi aukeratu ditut, pixka azken 6 urtetan Greenpeaceen nabilenean, nire lanarekin agian igual zuzenean lotura handiagoa dutenak, ez? Alde batetik dago, berriki Espainiar estatuak SDR sistema edo plastikozko ontziak itzultzeko sistema onartu izanaz, urtetako lan baten, Greenpeacek egin duen lan baten, ondorio zuzenez nuke erranen Greenpeacena bakarrik, ez? Segurazki eragile gehiago izan dira, baina, gure lan handi bat egonda bertan, eta hau onartzeak garaipen handia da, eta bertzetik, aipatuko nuke ere, 2022an, Espainiar estatuak ere onartu zuen behi haziendari lotutako errege dekretua. Izan ere, errege dekretu honek tamaina maksimo bat ezartzen du behi hazienden ustiategietako, 850 abel buruetan, eta honi esker gelditu ahal izan du da, bai edo dietak, Kaparroson behitegi handi hori Nafarroan daukan enpresak, Nobierkasen Sorian eraiki nahi zuen beste 23.000 behiko mundu mailan handienetako izan zen ustiategia, ez? Eta hori errege dekretu honek ahalbidetu izan du ustiategi hori martxan ez jartzea, eta hori ere garaipen izugarria. Aipatu duzu SSDR sistema onartu izana, zer da bi hitzetan hori edo zein ondorio izan ditzake horrek herritarrongan? Hau, bada plastikozko ontziak biltzeko sistema bat, ez? Gaur egun gehiena ezagutzen duguna eduki ontzi edo zaborrontzi horietan oinarritzen denaz, horrat botatzen ditugu, plastikozko ontziak bertziklatzeko, baina urteetan ez, Greenpeacek egin duen lanean ikusi du ez dela benetan sistema baliagarria, azken finean, lortzen diren bertziklatzerako gaika jasotzen diren, ez? Plastiko horien tasa 40% baina gutxiago da, hau da. Merkatuan saltzen diren plastikozko botil guztien 40% baino gutxiago biltzen dira, ez? Gainontzeko guztia zabortegietara, naturgunetan edo barreiatzen direla. Sistema honek ahalbidetzen du banaka. Ontzi horiek jasotzea eta beraz bereizka edo gaika, ez? Bertziklatzeko bilketa tasa hori izugarria handitzen du. Honek, alde batetik ez, naturingurumenetan plastikoak dituen kalteak murrizten ditu, bilketa askoz efizienteagoa delako, eta bertzetik gainera, udalei, adibidez, kostuak murrizten die zaborraren kudeaketan, ez? Sortutako zabor kopurua murrizten da, seguraski kalen garbiketan inbertitu behar dutena ere gutxiago da, eta onura dexentek hartzen ditu. Ederki. Hego Euskal Herriko Greenpeaceen koordinatzailea zara, Lorea, ekarriko dugu pixka bat Greenpeace Euskal Herrira, nola dago antolatuta eta zein da bere jarduna Hego Euskal Herrian? Hori, Greenpeace maila internazionalean antolatuta dago, eta mundu guztian dago, eta eskualdekako bulego edo ofizinetan antolatzen da. Euskal Herrian gauden pertsona edo taldeak, kasu honetan, badugu lotura zuzena, Greenpeace Espainia deitzen den bulego regionalarekin erranen dugu, Laster ere Espainia Portugal izanen dela, Iberiar penintxula guztia zabalduko dela. Eta, Euskal Herrian, alde batetik ni nago, liberatu bezala, ez, Madrilekin lotura Madrilen daude, Greenpeaceko langile gehienak erranen dezagun, nik egiteu lotura zuzena, eta gero Hego Euskal Herrian hiriburu nagusietan taldetxoak ditugu, ez, bolondrez edo militanteena. Eta pixka bat, hori gure lana da, Greenpeacek estatu mailan 3 urteka egiten ditu plangintzak,
hor sartzen dira zein izango diren lehentasunak ez, edo ildo nagusiak azken finean, ez, ingurumenaren defentsa, arloak milaka dira, eta, efiziente izateko lehentasunak finkatu behar ditugu, eta pixka gero Euskal Herriko taldeek egiten duguna da gai orokorrako horiek gurera ekarri, gurera adaptatu, ze azkenean, ez, tokian errealitateak ere desberdinak dira, eta orduan pixkat, ez, egokitzen ditugu gai horiek. Ildo nagusiak lehentasunak aipatu duzu, eta Euskal Herrian zein dira Greenpeaceen erronka nagusiak edo? Alde batetikan foko handia jartzen dugu transizio energetikoan, ez? Eta horretarako garatzen diren lege, plan eta barretan, ez? Azken urtetan, bai Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan, adibidez aldaketa klimatikoari lotutako bi lege onartu dira, Nafarroakoa 2022an, Euskal Autonomia Erkidegokoa urte honen hasieran onartu zela, eta pixkat hori jarraipena egiten diogu, nola garatzen ari diren, betetzen ari ote direnez, eta bertzea ez ikusi dugu Nafarroako gobernua 2 urte pasata hango legea onartu zenetik, ez dela gauza honitz betetzen ari, eta Nafarroako klima aliantzarekin batera, auzietara jo dugu Nafarro gobernuari eskatzeko berak onartutako legea garatu dezan, ez? Bertze lanlerro bat daukaguna, nekazaritza eta abeltzaintzaren ereduaren aldaketaz, eta horretan adibide nagusia, ez? Nafarroako Kaparrosoko makroetxaldearen aurka daukagun, ez? Lanlerro hori edo borroka hori, baina hori Kaparrosoko agian irudikonikoa edo da, ez? Adibide esanguratsuena delako handiena, baina adibidez zerri ikuiluak eta barrere intensioa Nafarroan haunitzu garitzen ari dira, eta hor urarekin, landa eremuarekin sortzen diren arazoak irten bidea emateko asmoarekin, hori bertze lan lerro bat. Gero bertze biodibertsitatearen defentsarekin lotua dagoena, eta hor batez ere Euskal Autonomia Erkidegoan baditugu bi kasu esanguratsu, ez? Bat Getarian ezarri nahi duten Laburraztegiarena, eta bertzetik Urdaibaieko biosferaren erreserban dagoen Guggenheima, ez? Hor baditugu bi proiektu agitz kaltegarri, eta datozen urteetan egonen gara hoieri begira egin ez daitezen saiatzeko. Eta, gero klima larrialdiari edo transizio energetikoari lotuta ere, azken urteetan, ari dire martxan jartzen klimaren asanblada herritarrak edo herritarrek osatutako asanblada horiek, eta horieri ere jarraipena ematen ari gara, oraintxe Nafarroakoa martxan jartzeko da, Bilbokoa ere bai, eta hor aditu bezala, pixka laguntzen eta jarraipena ematen ari gara. Ados, borroka lerro ugari aipatu dituzu, tartean beste eragile subjektu batzuk ere bai, ulertzen dut ekosozialismoaren aldeko borroka globala dela, eta horre ezinbestekoak direla aliantzak, edo zue jorratzen ari zareten elkarlaneko bide hori, ze aukera dago, bai maila globalean, bai Euskal Herrian, edo Hego Euskal Herrian kasurako aliantza horietarako lorea? Aliantzak niretzat ezinbertzekoak dira, ez? Gainera bizi dugun krisia multikrisi bat da, ez? Eta ekologikoaz gain, haunitzetan uztartzen da, ez? Krisi sozialarekin, eta hor badaude aliantza interesgarri haunitz, ez? Alde batetik, aliantza normalago edo, zuzenagoak direna, bertze talde ekologistekin bat, beti ongi dago, azkenean persona gehiago mentatzen direa, indar gehiago ez, baina gero aipatuko nituzken niretzat bi aliantza, igual ez hainoiko edo, bino gero eta indar gehiago hartzen ari denak, eta niretzat ezinbertzekoa direnak, alde batetik feminismoarekin, izan daitekeen lotura ez, niretzat hori azkenean feminismoak eta ekologismoak borrokatzen ditugun arazoa unitzek jatorri bera dute, ez? Daukagun sistema ekonomiko-sozial zapaltzaile hau, ez? Bai personen eta naturaren ustiapenetan oinarritua, esplotazioan, aberastasunaren metaketan, eta alde horretik uste dut, feminismo eta ekologismoaren aliantzatik ekofeminismoa sortuko baliz, uste dut etorkizuna begira
sortu behar ditugun bizi ereduei lotuta, irakurketa hitz interesgarriak etortzen nahi aldirela hortik, ez? Norantza joan behar gara, transizio hau justo izan dadin, persona guztientzat, eta bizitzea mereziko duten biziak eraikitzeko, ez? Hori niretzat estrategikoa izanena, eta bertze bat gero eta gehiago artikulatzen ari dena ere, eta agintz interesgarria da sindikalgintzarekin, ez? Azken finean Euskal Herria herri industrializatu bat bada, industriak badu pisu handi bat, eta berezik Euskal Autonomia Erkidegoan gainera erregai fosilei lotutako industriak, ez? Petronor dela, Baia Bizkaia, edo, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan Mercedes eta Nafarroan Volkswagen, hor daude sektore batzuk, nahita nahi ez, eraldatu, murriztu egin beharko direla. Baina modu justuan egin behar dira, eta langile horiekin zer egin pentsatu behar da, ez? Eta hor, bagian ekologismoak ez ditu behar dituen ezagutza guztiak, eta sindikalgintzatik ere proposamena garatu behar dira, eta horretarako, gakoa da. Ados. Lehen borrokailuekin batera auziak izan dituzu izpide, Lorea, eta hor bi ekarri nahiko nituzke gogora, gaurkotasunagatik eta urgentziagatik ere bai. Batetik, Greenpeacek auzitara eraman du Urdaibaiko biosfera erreserban egin asmo den proiektua kostalegea urratzen duelako. Zertan da kasua, zer eragingo luke halako proiektu batek halako toki babestu batean? Bai, hori guk legite bat aurkeztu genuen, hori ministeritzak eman zuen aginduaren aurka kostalegea urratzen zuelako, orain momentuan itxaroten ari gara, ez? Legite horren aurrean, orain ministeritzak Muruetako Ontziola eta Bizkaiko Foru Diputazioak erantzun bat eman behar dute, guk aurkeztutakoari eta pixkat horren esperoan ari gara, gero prozesuak antzinera jarrai dezan. Zer eragin izanen dituzke? Kontutan hartu behar da, proiektuak bi gune edo bi egoitza izanen dituela bat Gernikan eta bertzia Murueta. Muruetakoa da, eta biak lotuko dituen pasabide bat edo ez, guretzat kritikoena preziski Muruetan kokatuko dena da, zergatik biosferaren erreserboaren nuklean dagoelako, bertan badaude maila internazionalean balio duten hainbat babes figura, eta justo bertan daude biosferaren ekosistemarik eta espezierik zaurgarrienak. Ez egune bat da, ezegunek sekulako balioa dute, bai klima aldaketari aurre egiten laguntzeko, bai biodibertsitateari eusteko, eta artifizializatzen jarraitzak ez du inongo zentzurik, ez? Bertako espeziak kaltetuko dituelako, eta baita ezeguneak berak izan ditzazkeen prozesuak, ez? Adibidez, denek oraindik gogoan ditugu, Valentzian danak utzitakoak, adituek erraten dute ezeguneak, ibaien ibilguak, egoera honean edukitzeak laguntzen du horrelako hondamendiei aurre egiten, ez? Ekosistemek badauketelako nolabaiteko kapazitatea ura geldotzeko, asimilatzeko, klaro, ez badiegu behar duten tokia uzten, beraien kapazidade, horrekarako kapazidade hori galtzen dute, ez? Eta azken finean guretzat kalte da, ez? Naturarentzat ere bai, baina guretzat ere bai. Eta bigarren kasua Kaparrosoko behiaztegiarena, lehen hautan erabili duguna, honen aurrean egindako ekintza baten harira, 8 aktivista auzipetuta daude, Greenpeacekoak, zertan da egoera eta Euskal Herrian nolako eragina dute agroindustriak. Aipatzen zenuen Nafarroa madirela kasu gehiago ugaritzen ari direla. Bai, auziari dagokiola, epaiketa egin zen, eta orain esperoan gaude, epaiaren esperoan. Ez dakigu ze gertatuko den, espero ez sobera larria izatea, baina hori, itxaroten gaude, eta kalteari dagokiela, egia da hor ere Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen egoera ez dela berdina, ez? Nekazaritzan eta abeltzaintzaren industrializazioa orokorra da, baina erranen nuke Nafarroan askoz ez nabariagoa dela, agian Araba hegoaldean ere egon daitezke nekazaritza ustiategi intensibo edo industrial batzuk, baina eragina ez da gainen handia, ez? Nafarroan, batezen Nafarroako hegoaldean da nabariago hau, eta eraginak, gu batez ere honetan lanean sartu ginen bai negutegi efektuko gas isurei lotuta,
ze, bueno, zolako ustiategietan metanoa, CO2 isurketa, handiagoa izaten da, baita deforestazioari lotuta, ze azkenean animalia hauek egun guztia, beraien bizi guztia itxita daude, orduan kanpotik etorri behar da bazka, eta askotan, Hego Ameriketan, edo zolako oianen deforestazioaren ondorioz, landatzen den soja horrekin elikatzen dira, eta azkenean, uretan duten inpaktua, Nafarroan jada nabaria da, Nafarroa hegoaldean badaude lurrazpiko ur-biltegi haunitz nitrato kutsadura maila handiekin, horrek eragin duena bertako ura ez erabilgarri izatea, zehazki hori Kaparroso inguruan, Villafranca, Martzilan eta hor badaude akuifero batzuk, eta Villafrancako herrian badago akuifero bat, lehen bertatik edaten zuten bertako biztanlek, eta orain jada ezin dute bertatik edan, eta hori tamalgarria da, ura badugu, baina ezin da erabili kutsatua dagoelako, eta hori, klima larrialdi egoera batean, zeinetan, ari garen erraten, etorkizunean gero eta ur gutxiago izanen dela, lehorteak handituko direlako, eta dugun ur hori kutsatua izateak, nahiko kezkagarria da, eta hori dire, batez ere, eragin handienetakoak.